dira zonalde mistora. Ez, erdaldunean ziren. Erdaldunean ziren. Eta mistorat pasatu dira. Eta mistora pasatu direnak, bai, hautetxien erabakiz, bai. Eta lekuko hautetxiek gain hartzen aldiote Nafar gobernuari adibidez? Ez, Nafar gobernuak du erabakitzen ala ere. Bueno, bien arteko erabakia da, baino azken Nafar gobernuak nolabait atea ireki du, nahi zuten udalek aldatzeko, ez? Euren lege barruko egoera, bai. Hala ere ez dago hainbesteko diferentziarik, gaur egun zonalde mistoan edo erdaldunean egon zen. Eskualde erdaldunean euskaraz ere matrikulatu ditzakezu seme-alabak. Bai, ordan hori ja dago nolabait herritarren esku, ez? Eskolatze garaian. Aldiz, zonalde misto batetarik ez da gero gibel egiten al, ez da zonalde erdaldun baterat joaiten al, ala bai. Euskararen zat hori biztaike ez ezkoja hori, Momentuz, ez dakit zaila dirudi, baina euskalo, lehen alderantziz ere eginda, eta izan diraren mistotik euskaldunera pasatu direnak, mistotik erdaldunera pasatu nahi izan zuen udal bat, zizur txiki edola, deritzana, bai, orduan bada oso, ez dakit, anitza, bai. Benen, goiztean izan adibidez lergan, berrogoi bat biztanle direla, eta beraiek ere ez dakite sobera nun diren, aldiz ez dut entzun bat ere euskaraz mintzatzen. Gero gure belaunaldiko batzu ditut topatu. Agian txikiagok gehiago euskara egiten dute, agian? Herri txikiagoetan, nola den zen, hain dira txikiak, ezen aur guti daude, eta eman dezagun lergan, izan daitezke 4-5 aurre edo gazte, eta horietatik 3 dira euskaldunak, orduan erdia baino gehiago bada, eman dezagun. Baina ez da gitain gutxi dira, ezen aur batek aldatzen du proportzioa, bai? Aur bakar batek, bai. Hori da. Zure bailararat itzultzeko, komentatzen daukuzu pixka bat, zure herrian zer egiten duen jendeak, zein diren jarduera nagusiak, zertaz bizi den jendea, Iruñarat joaiten da lan egiterat, Tafallara joaiten da lan egiterat. Nola bizi da jendea, zure eskualdean? Oibar herri izan da biziki lotua nekazaritzari, laborantxari, tradizionalki, baina orain dela 60 urte Zangozan jarri zuten paper fabrika bat. Fabrika, bueno, importante xamarra dela, eta gerora ekarri dituzte beste lantegi batzuk, eta kasedan badugu Bizkofan, izeneko fabrika bat. Zera, urdaiendako eta plastikoa, nolait biltzen estalkiak egiten dituenak, bai? Irunberrin ere, badira beste 2 fabrika, Zangozan ere goikoa dago, orduan, industria nahiko garatua dagoen eskualdea da, eta jada oso nekazari gutxi gelditzen dira, lehen hartzain desente pasatzen ziren, lehen, esan nahi dut, orain dela 50, 60 urte, eta gibeletik, are gehiago. Baina hartzaintza ere desagertze bidean dagoen, edo oso hartzai gutxi dago. Eta urte gutxitan, 40 urteetan asko aldatu da, ez? Orain jende gehiena industriatik bizi da herrietan. Badira nekazari gutxi batzuk, eta hause da egoera. Eta jende gehienak lan egiten du, Kasedan, Zangozan, Irunberrin, Oibarren, bai. Baina bertako jendeak ala ere nahi du atxiki etxea. Bere etxea, edo eguneroko, edo bederen bigarren etxe bizitza bezala. Bai, prozesua da, jendeak nahi duela Iruñerrira hurbildu, ez? Edo, jende gazteak batez ere. Orduan batzuk gelditzen dira, baino prozesu hori ere hortxe dago, ez? Eta askok jotzen dute Iruñerrira eta asteburuetan etorri, eta etxea txiki, beste batzuk ez, ordea, orduan, pixkanaka ustutzen doan eskualdea dugu hau, Bai. Hori ez da baikor.
Ez, ia datozen urteetan buelta ematen diogun, honi. Badakizu zer, Iruña laster gainezka izanen baita, jendeak nahiko du ere gero eta gehiago joan baserri edo ruralago diren eskualde horietarat ere bai. Bai, izan liteke, zeren industriare badago Iruñan bezain beste, proportzioan noski. Badira hainbat lanpostu hemen, Zangoza, Kaseran, Irunberrin, Oibarren, bai. Horretarako ez dago arazorik, lana aurkitzeko. Eta euskara, zure herrian adibidez? Bueno, euskaraz bizi zira, euskaraz entzuten da, bai, nire herrian, bai, eta eskualdean oroar Oibar herrian, euskararen historian nahiko garrantzitsua. Zure mikroa, zure aintzina, bai, haizea baituko pixka bat. Historian zehar nahiko garrantzitsua izan da Oibar herria, zen Lerga herrian adibidez, agertu zen erromatarren garaiko hilarri bat, euskerazko hitz batzuekin, gero Erdi Aroan ere oso dokumentatua dago euskararen erabilera, gero nola galdu zen, Leireko monasterioan ere euskarazko hitzak agertzen dira latinezko testuen artean, hemendik pasatzen ziren Otsagabiako eta Erronkariko eta Zuberoako hartzaiak, hemendik Erriberara bidean, ez? Orduan euskarak beti izan du presentzia, bueno, nahiko azkar bat, eta galdu zen, azken euskaldunak 19. mendekoak izango lirateke Lehatxe, Aiesa eta Bizkaiko herrietan, eta orain dela 50 urte, 60 urte, berriz euskalduntzeko prozesua hasten da, gau eskolekin, Zangozako ikastolan jada 35 bat urte edola, eta ja badago euskaldunen multzo koskor bat, pixko bat antolatua dagoena, eta bai, herri bakoitzean badira euskaldun batzuk, eta euskara solastatzeko aukera ere badago, eta jarduera batzuk euskaraz egiteko ere, gutxi, oraindik ere, baino, pixkanaka nolabait eraikitzen ari den errealitate bat. Eta korrikak hori laguntzen du. Zuk korrikan parte hartuko duzu noski? Bai. Ez duzu oraindik egin? Pixka bat urgunago? Zain gaude, bai. Nun hariko zira korrikan? Elkarte batekin? Bai, Kasedako elkarte batekoek hartuko dugu, Galipentzu eta Ageza herrien arteko gurutzean, eta Lergakoekin bat egingo dugu, eta haiekin ere korrikatuko dugu kilometroren bat, bai, eta gero Oibarrera ere joango naiz, oso polita izango baita Oibar herriak egingo dio narrera, bai. Arrera, zer da korrika zuretzat, ze sensaziorekin zira hor justu korrika egin aintzin? Bada oso sensazio bizigarria da, ez? Hizkuntza baten garapenean edo ez dakit bizkortzean, ez? Ematen dizun indarra edo bai, ez? Eta mugimenduaren sensazio hori, bultzada, bai, jendearen parte hartzea, bai, horre guztiak ez dakit, betetzen hau, ez? Betetzen eta laguntzen gaitu ondoko bi urteentzat, bederen, gutienez, eta geroari begira. Jakina, bai. Mil esker handi bat, Rafa gurekin izanik, utziko zaitut beroketa batzu egiten. Hori lergara goaz eta... Abiatzen, aipatu baituzu erakaslea zirela, hain txusen, izan gira goizuntan Berasaineko eskolan, eta han topatu ditugu umetxo batzu euskara ikasten ari. Goazen, berehala Berasaineko eskolara. Bueno, eskola hau Baiarako eskola bakarra da, eskola publiko bakarra da, eta onera etortzen dira Baiarako herrietako haurrak. Gure eskola, Barasoingo eskola, Martin Azpilkuetako izenekoa, eskolatzen ditu gaur egun 75 haur, orokorrean, haietatik 60
dira A ereduan, beraz euskera asignatura bezala dutenak, 15 izango dira euskera ikasten ez dutenak, eta D ereduan ditugu gaur egun 6 haur. D eredua da murgiltze eredua. Erran nahi da, hemengo haurrak ikasten dute, bestek ikasten duten gauza guztiak euskeraz. Beraz, hemen hori da, proiektoka lan egiten dugu eta usaian aurrekin erabiltzen dugun hizkuntza bakarra da euskera. Gauza guztientzako, matematika lantzeko, hizkuntza lantzeko, edo zer gauza lantzeko euskera da gure artean erabiltzen dugun edo zer gauzarako gure hizkuntza. Haurrak euskera ikasten dute eta euskeraz ikasten dute. Hau da, beste lekuetan ikastolak egiten duen proiektu berdina, baina publiko arlotik. Hau da, nolabait gure desberdintasuna egiten dugula arlo publikotik. Euskara herrian, euskara euskara zeman, euskara genuen amaren tikian, euskara eta nahi dugu iturri berrian, euskara eta nahi dugu iturri berrian. Ingurumena, Baldorbako ingurumena oso erdalduna da. Hemen Baldorba baiaran euskera galdu zen aspaldi, oso jende, euskeraz egiten duen jendea, normalki jende euskaldun berria da, ez da gurasoengatik edo aitona amonagatik ikasi dutenak. Beraz, hemen oso galdua izan da Baldorban euskera. Beraz, guretzako momentu honetan Baldorban aukera hau izatea, esan nahi dute euskera ikasteko aukera berri hau jorratzea oso importantea da. Egia da, eskolan hemengo haurrak euskera ikasten aldute asignatura bezala, hori irabazia zen aspalditik, baina egia da, hori da, ingurumena hain erdalduna den uneta, alegin hori badago, baina zailtasunak ere bai. Eta, nik uste du D eredua da urrats bat gehiago normalizatze prozesuan, eta pixka bat zenbakiak ikusita, tendentzia ikusita, erran dezagun, etorkizunari begira, aukera hori jorratzen ahalko da, berderazkoa bezain garrantzitsua delako eta pixka bat familien artean momentu honetan pisu antzekoa delako bi aukera hauen artean. Korrika hau izan da oso berezia, Baiaran gela honetako haur txikiak izan dira, omenaldia egin zaie, domina bat eman zaie, lehenengo haurrak direlako honetan, saiakera honetan sartu direnak, eta egia da, kurtso hau hasi ginenean, eskolako haur guzieri esan genion, gure haur txiki hauek oso ausartak zirelak, lehenengo urratsa beraiek ematen zutelako, eta denen laguntza beharko zutela. Beraien laguntza ere bai, zeren beraiek zeo zer badakite, eta daramate euskara ikasten urte zenbait. Naiz eta hori da, naiz eta denbora txikietan, egunero ordu bat, eta naiz eta prozesu hori desberdina izan, baina zeo zer bere ganatu dute, jadanik, eta orduan beti esaten genien, txiki hauek noski badute beste baldintza batzuk, baldintza onak dituzte, zuek ukan ez duzuenak, baina ara eta guztiz, hemengo berreskuratze lana denen lana da. Txiki horiek eramaten dutena, baina gure beraien ondoan diren jende guzien afera da, orduan, mesedez lagundu eta patioan eta aldu zuen guztian mesedez saiatu euskaraz hitz egiten beraiekin, zenta denen laguntza behar da, eta agian egunen batean ere, txiki hauek handituko direnean ere, gauza zenbait erakusten aldiezu ez zuei. Zan nahi du, trukaketa bat da, eta azkenian denen lana da, eta denentzako opari bat da euskara.
Soinua. Korrika nun, kanaldudehan, eta korrika laster lergan izanen da, hurbiltzen ari da, pentsatzen dut den tenorean, olieta inguru horretan ditaikela, eta laster hurbilduko dela, eta ikusten ditugu funtsean, gutarik hurbil ere jendea torzen ari dela, korrika egiteko, hementik lergara buruz joanen baita laster korrika. Eta topatu dugu hortxe berean, txapa, heldu zen Juan Balda, hori da, zure izena? Hori da, bai. Hori da. Donostiaga erran didazu nafartara zirela. Komentatu pixka bat, eta Donostian bizi. Donostian bizi nahi, bai. Eta zer ari zira hemen? Ba, torri naiz egun pasa. Tortzen naiz alde ontara noiz behinka. Eta herri berrin korritu dut. Herri berri oso pasa dut. Eta esan dut, bueno, lergara noa pixka bat, han ere kilometrotxo bat abere egiten dudan, da horrela nago hemen. Ohitu azira, korrikan aritzen? Bai, garai batean bai, oan ja fiskat gutxigo, baina garai batean bai. Odan, goiztean komentatzen nuen, Nafarroa iruzatitan banatua zela Euskararen aldetik, zu zoin zonaldekoa zira, zein eskualdetik etortzen zira? Ba, mendi aldetik, mendi aldea, da. Eta zona euskalduna? Zona euskalduna, bai. Beraz, Iruñatik nahiko hurbil? Bai, 45 kilometro edo horrela. Ados, nola deitzen da zure bailara? Larraun. Lekunberri inguru hori da. Bai, herria Errazkin. Eta horrek egan nahi duzu Euskaraz hasia eta hesia izan zirela? Bai, Euskaraz ikasi ditu nire biziko hitzak, eta bai, gero eskola erderaz, baina beti Euskaraz. Egin dugu etxean eta herrian ere bai. Alta ikasketak erdaraz. Bai, etzen zuen garaian, oraindik etzen Euskaraz aritzeko paradarik. Nola ikusten duzuzuk Euskararen bilakaera, Nafarroan batez ere? Ba, ongi, ari da pixkanaka beste herrietara ere, zonaldauetara ere iristen, eta nik uste, indarra hartzen ari dela. Gero eta gehiago herri misto alderat pasatzen da, zonalde mistorat, eta gero agian laster mistotik zonalde euskaldunetarat, zer egin behar litzateke gehiago Euskara entzuna izan dadin. Zenta badakigu Euskararen ezagutza badela, baina karrikan gutxi entzuten dugu. Beraz, zure ustez, zer egin behar litzateke? Ba, ez dakit hor, gehien bat erdera zentzuten da, bai medioetan eta telebistan eta dena. Zure inguruan ere bai, Lekunberri eskualde hortan eta ere bai? Bai, hor ere bai. Euskaraz egiten da, kasi dena, baina bai, joera dago medioetan eta erdarazkoetara jotzea. Hori da, inguru giroa, ala ere erdaldun gelditzen da. Da hori zein behar da, ez dakit lan asko inbarko litzateke, eta pixkat jendea kontzientziatu, ez? Gure hizkuntzan mintzatzea, ez? Hortarako badira ekimenak, izan zen Euskaraldia, ez dakit zuek parte hartu zinuten, zer egin zinuten, zerbait egin zinuten Euskaraldiaren zat? Bueno, ni Donostian, zinaiz urduan Donostian, bai. Mintzatu mikroan. Bai, Donosti aldean bitzi naiz, eta urduan Donostian, bai, Donosti aldean egin gero dituen gauzak, bai. Parte hartu nuen, gauza batzutan, eta, ongi. Ara, eta Donostian bizi zirela, zer egin duzu Donostian, zer zen zure ofizioa? Bueno, nire ofizioa administraria zen, oain ja retiratuta nago, eta, oain gauza arruntak egiten ditu. Baina segitzen duzu Donostian bizitzen? Donostian bizitzen segitzen. Eta noiz behinka? Etortzen naiz alde hontara, bai. Ara, beraz, zu hartuko duzu 284 kilometroa? Bai, eta kilometro txot bat egiten dudan, ere bai. Beraz, zuretako, ez elkarte baten izenean, ez plazeraren dako. Gero Donostian elkarte batekin korrituko dut ere. Ara, zein elkarte izanen da, gian topatuko dugu Donostian izanen girelarik? Bai, uste baiet, ontza elkartea. Ontza elkartean berriz ikusiko zaitugu. Loiolan, bai. Loiolan, eta bazinakien beraz, ari ginela emankizuna egiten. Bai, banekien, bai. Entzuna zenuen? Entzuna nuen, bai. Prestatzen ari dira. Horti pasan izenean ikusi dut, eta Ara, kanaldude, ez zela agutza zuretako. Ez entzuna nuen, bai, entzuna nuen. Azken hiz bat, korrikak betetzen zitu, zer ekartzen dizu korrikak? Bueno, beti poza da, ez? Poza da, eta pixka bat jendea kontzientziatzeko, eta dena hortarako balio du, eta jarraitzen dugun horrela. Poliki, Euskara bultzatzen.
kusiko dugu, jendea hurbiltzen den, pentsatzen dut laster hurbilduko dela, unarat. Entzun dugu pixka bat, beranta pixka bat baduela, baina pentsatzen dut lasterago hariko direla. Uzen zaitut, mil esker handi bat, ondotik pasaturik, korrika hon, eta atxumaiten zitugun ondoko egunetan Donostian ontza elkartearekin. Mil esker handi bat Juan, eta gure aldetik erranen dugu joanen girela orain berriz ere korrikako irudi batzuen ikusterat. Hain zuzen aurten Euskal Irratietan ongi ezaguna den eta lankidea dugun Arantxa Idiederrek onartu baitu, aipaldi edo kronikatxo bat egitea egunero gure mankizununtan sartzeko eta komunikazio taldean parte hartzen duenez. Ikusiko ditugu aurpegi desberdinak egunez egun eta huna gaurkoan telefonauz eginik zer igorri daukun. Korrika indartsu atera da, jendez lepo egonda Garesko plaza eta emozio handiz bizitzan ditugu momentu horiek. Izarbe Ibar eta Mainure Ibarreko ordezkariekin 26 herri okerrez banago eta horiek ordezkari horiek guztiek hartu dute nolabaiteko omenaldia jasoz Euskararen alde egindako lanagatik. Venga, vale. Ánimo. Bizkat berandu goaz, da hemengo pausoaz, zuek zarete arneza euskara dugu jolasa. Bono baina horrela, bizkat zozoa dela, altzatu gora eskuak zenolako talentuak. Bai, lotuta da, bai. Ba, guantxe argi da zen sartzea. Bai, arki. Vale, venga va. Korrikanun kanaldudehan beti hemen gira lergan, bide bazterrean, Olleta herritik lergarat joaiten den bide bazter horretan, eta gure gutarik hurbil baditugu hor jende batzuk, etortzen direnak, bai Iruñatik, bai etortzen direnak Tafaiatik, etortzen direnak Donostiatik, oraintxe ikusi dugun bezala, eta egoiten direnak korrika noiz etorriko den. Korrika etortzeko bitartean, nik proposatzen dauzuet duela 2 urte, Tafaian, egin ginuelarik emankizuna, han filmatu ginuen ere biztan denak korrika pasatzen gure emankizunetik. Eta proposatzen dauzuegu berriz bizitzea Tafaian izan zen giro hori. Goazen horren begiratzerat, Tafaia hementik hurbil baita, 21 kilometrotan. Euskalari heldu, dibida bada-badu. Egin irrintzi, euskaraz ai, jiji.
Eta espero dugu gaur ere jendea izanen dela Tafallan. Emeki hurbiltzen ari da jendea, eta korrika ez denez oraindik heldua. Mil esker gure emankizunean parte hartzea zeneskak. Ez horregatik. Ordon ez zaituztet bat, ere ezagutzen, noski. Nor zarete? Ni Irati naiz eta Iruñatik nator. Iruñatik, ados, Irati? Ni Garazi naiz eta Iruñatik nator ere, Donibane auzotik, eta, bueno, Faltsesekoa naiz ere bai, herriberako herri batekoa. Eta zer egiten duzue, txirestegiago ikasle, pentsatzen dut, zer egiten duzue? Edo bien artean, ikasle, langile, zer zirezte? Bai, bien artean, bai. Ikasi eta lan, irakasleak gara. Biak? Bai, bai, ez? Bai, aurrezkuntzako hezitzailea, urume txikiekin. Eta ni bigarren hezkuntzan aritzen naiz. Eta euskara erakusten duzue? Bai. Ez da bat ere originala gure historia. Baina zer ari zirezte hemen, entzun dugunaz zen aski kilometro Iruñan berean, beraz hainiz jende Iruñatik egin dute pausua unarat etortzeko. Zendako hautatu duzue kilometro hau? Bueno, urtero aukeratzen dugu kilometro bat Nafarroatik berata dagoena, kuadrilan pixkat giroa sortzeko eta plan bat moduan. Ongi pasatzeko eta bide batez Nafarro ere ezagutzeko. Nafarroa ezagutzeko. Ara, beraz, zonalde hau ez duzue ongi ezagutzen, lerga, olieta, lerga eta gero ez dakit zein diren herriak. So egin duzu pixka bat mapa batean, noratu egiten zinezten? Hori da. Bai, ikusi dugu pixka bat, eta ez genuen ere, ez genekien oso ongiz, da nontzegoen toki hau, eta, bueno, horrela, ezagutu dugu ere. Eta kuadrilla bat, da lagun talde bat? Bai. Zer eginen duzue, Xuxen? Elkarrikin lasterka egin, zenbat kilometro, eta gero zer? Afaritxo bat? Besta? Bai, kilometroa saiatuko gara maitzen, nik behintzat. Baina, aldapa bera da, orduan, ez dugu arazoan derik izango. Uste dut xantza duzue, Bai. Hala ere, azpada ere txirrindula batzuk ere ekarri ditugu. Bai, ados. Eta horren ondoren, afaltzera joango gara, nik uste, hemen ondoko herriren batera, eta bai. Badakizue, olietan, omen besta bada. Olietan, justo hor, lerga aintzinden errian, egiten dituzte txistorrak eta sagardoa eta ez dakit besta antolatu dute. Beraz, horrat, joaiten altzit. Aukera bada. Edo bestenez, Tafallarat. Tafallan ere pentsatzen dut izanen dela. Zer da zuentzat korrika? Nola definitzen duzu ezue korrika? Irria? Bai. Justo, etortzen ari ginenean kotxean, ez? Hiru gentozen eta hiruak geunden oso emozionatuak, oso unkituak. Hori da. Bai, beste urtetako korrika gogoratzen, ez? Eta esan dugu, justo, Euskal Herriko igual ekimenik politena iruditzen zaigula. Unkigarriena eta pozgarriena, eta bai. Hori da. Egia da, eta maiz izoriek entzuten ditugu. Emozioa, energia, kemena, gogoa. Bai. Urduri? Zuek ez. Bai, urduritzen gara, bai. Gehiago lehenengo furgoneta pasatzen denean, eta ja badakizunean hurbil dagoela, eta bai, hor bai. Eta Bizkairiko erosiak dituzue? Ez, justo, haiek badituzte batzuk, baina guri ez zaigu tokatu. Eta badakizuen nork hartuko duen lekukoa? Ez dugu erabaki oraindik. 284, orduan joan entzirezte zuen lagun baten txeka, ikusten dut hor presoak ez direla ahantziak ere, biztanena, korrika garai honetan, eta zuetariko batek ekarriko du lagun bat, unarat, aipatzeko pixka bat, zer girotan ibiltzen zirezten? Are, zoaz xika. Saiatuko gara. Zoazte, eta zuk ere usten duzu mikroa? Ez, geratuko. Zuk gelditzen zidan erekin, ez nauzu bakarrik utziko horrela. Orduan, zer egin behar dugu korrika ez delarik heldu? Pixkat berotu. Agian kantua ezagutzen duzue? Aurtengo kantua, nola atxeman duzue aurtengo kantua? Nahiko zaila iruditzen zain niri. Ez dut ikastea lortu. Eta dantza? Dantza librean bai, gustatzen zait. Estilo ezberdinak proposatzen ditu, orduan, divertigarria iruditzen zait dantzatzeko, bai. Eta zinuan begiratu, filmatu genuen Garaziko ikastolan, eta ikasteko dantza, ez? Zuek egin duzu zuen moduko dantza? Guk, eske gustatzen zaigu librean dantzatzea. Ados, beraz? Badator. Badator korrika, beraz, eta zuen lagunek ez dute etorri nahi? Ez daude urduri eta ja hasi dira... Ados, ikusten ditugu ume batzuk. Bai.
Beraz, haiek pentsatzen dut euskara badakitela. Bai. Ez? Bai. Eta haiek ez dute etorri nahi gure gana? Korrika etortzen denen bitartean. Eske oso lotxatiak dira gara, zeno, ere. Kamerak lotxatzen ditu. Bai. Bon, mil esker handi bat, gure mankizunean parte harturik, baina agian lagun bati erraiten aldiozue. Saiatuko gara berriro ere. Saiatu ez ni usteko bakarrik. Vale. Ados? Ados. Are, Eskerrik asko. goazen. Beti lergan gira, korrika nun kanaldudean, eta laster unarat etorri behar luke. Korrikak olietatik abiatu da, lergarat abian da, eta momentuz hementxe nago, bakarrik, baina pentsatzen dut laster izanen ditugu zala beste lagun batzuk nire ondoan. Horroitarazten, kasu, korrika urbiltzen ari dela, ikusiko ditugu instantian irudiak, korrika urbiltzen ari dela, abiatu da olietatik, eta urbilduko da korrika ikusten dut, ikusten ditugu irudi batzuk, urbiltzen ari, emeki autoa urbiltzen ari da, eta bai, jendeak ez du mikrotik urbildu nahi, ulertzen dut. Prest da korrika egiteko, eta utziko ditugu ere, beroketa batzuen egiten ikusten ditut antxe. Ja, entzunen dugunez, laster korrika urbiltzen ari, bai, furgoneta ikusten dugu, eta hara. Heldu dira, eta gure aintzinean pasatzen ikusiko ditugu laster. Usten zaituztet irudi horiek begiratzen eta goxatzen. Ene lankideak urbiltzen ari dira, ikusten dugu korrika furgoneta urbiltzen ari, eta jende multzo polit bat, maldan behiti heldu. Entzuten dugu, kantu hau denek ezagutzen baituzue, tipi-tiapa, korrika hor da. Laster pasatuko dira gure aintzinetik. Eta hemen izanen da, 284 kilometroa, orden badakigu, Baldorbako hainbat elkartek parte hartu dutela korrika honetan. Entzun dugu ere lerga herriak hartu duela bere kilometroa, eta ikusi pasatzen gure aintzinean. Eta ikusten ditugu bai. Eta ikusten dugu bai, korrika oraindik hementik, eta biztan dena, segurtasun guziak, zer edo zer gertatzen balimada ere ambulantziak eta beste, baina ez da holakorik gertatzen. Hemen korrika ongi doa, bidean behera, eta ikusten ditugu bai, gutarik hurbiltzen ari direla, korrika eginik, baina segitzen ditugu begiratzen, Arratsaldeon, utziko zaituztegu arnasa hartzen, korrika nun kanaldude han, beti hemen gira hartu arnasa. Bai, arratsaldeon, oraindik ezin dugu asko hitz egin, ez? Ara. Begiratzen dugu oraindik korrika joaiten da, eta lankideak segitzen du lergari buruz. Korrika, zuek hartu arnasa, biba zuek korrika eginik. Piskabak matielak gorri-gorriak dituzue. Eta ikusten dugu oraindik, korrika abian. Atxa hartu duzu, arnasa hartu duzu, mil esker gutarik hurbildurik. Jarri hor nere parean, hola ikusiko dugu beti. Eta Andrea zira. Bai, hori da. Andrea eta etorri zira zure bi umeekin. Bi semeekin. Bai, hau adei da eta besteak jarraitu du korrika, hau hilo badaukat. Hilo badaukazu. Bai, Irail. Bai. Ados, eta nola joan da korrika? Ongi, oso ongi, ze dena aldapa bera, oso kilometro ona tokatu zaigu. Bai. Ohitu azira lasterka egiten? Baina hau berezia da. Bai, honek, beste emozio batekin egiten dugu korrika eta errezago egiten dugu, ez? Eta zuk egin duzia korrika? Bai. Nungoa zira zu? Donostikoa. Donostiko mezer ari zira hemen?
Hemen bizita nire familia. Nun, Lergan? Ez, Iruñan. Iruñan bizi da zure familia? Nor dituzu hor? Etxauritarrak. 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 Aitatxi, nola egiten duzu ezuek? Aitona? Aitona eta mona. Aitona eta mona? Agian ikusiko zaitute, telebistan? Bai. Eta bai. Eta nun zira eskolan edo ikastolan? Amaraberri eskolan. Eskolan zira eta euskaraz ikasten duzu? Bai. Eta egin duzu korrika txiki? Oraindik ez, ostiralean. Bai. Ostiralean? Egin gaur. Zuk egin duzu gaur? Beraz, zuk egin duzu korrika handi, korrika txiki egin aintzin? Ez, oraindik ez dut egin korrika txiki. Ara? Lehenago egin duzula korrika... Korrika handia egin duzu gaur? Eta berriro eginen duzu gero? Bai. Donostian? Bai. Bai. Eta zer... Ara, beraz, zu Iruñdarra zira, Iruñakoa, eta Donostian bizi zu ere? Hori, ja. Goiztean izan dugun gomita ere berdin. Nolaz erabaki duzue unarat, lergarat etortzea, edo hileta puntatik lergarat? Guk hartzen dugu lehengusuen artean, horra familian hartzen dugu urtero kilometro bat. Uste dut hau dela, 5. korrika o 4. horrela lehengusuen artean erabaki genuen hartzea, eta hartzen dugu. Orduan, lekua ez zaigu hainbeste axola, gehiago da ordutegia, ostiral arratsaldea, larun goiza, orduan aurten hemen egokitu zaigu eta hemen egin dugu. Familian eta lagunen artean motibatzen da. Bai. Hori da ere korrika. Bai, adibidez lehengusuena ohitura da, hori urtero egiten dugu, gero gainera faltzera joaten gara, eta egiten dugu horrela familian beste gauza ezberdin bat. Eta joanen zireztea faiterat, Iruñarat? Hori da, bai. Aitona monarekin, denen plazeraren dako, eta kusi... Azkenan jende pila gaude, bai. Eta batzuetariko batzuek segitu dute lergari buruz, beraz? Bai, batzuk jarraitu dute beraka, eta beste batzuk hartu dute igual 5-6 kilometro lehenago, eta horiek benetako korrikalariak, indute zati lehenago, eta gero gure kilometroan elkarrekin egin. Eta nola zira korrika egin eta indar berritua ondoko urtentzat? Hotza ere kendu du? Bai, hotza kendu dugu, baina batez ere emozioa da. Azkenean korrikak ematen du kriston emozioa. Zer kondatuko duzu zure laguneri, bihar? Zer erranen diezu zure laguneri? Pues egin dudala korrika oso ongi. Lasterka egin duzu kilometro osoa? Bai. Eta gero egin zira lasterka gure emankizunean parte hartzeko? Bai. Bi aldiz korrika? Bai. Eta begiratzen alko duzu, badakizu, Telebistan? Bai. Bibazu, oroitzapen ona txikiko duzu aurten korrikaz, ez? Bai. Biba, mil esker handi bat gurekin izanik, eta Donostian topatzen zaituztegunez. Bai, nahi bauzue, astebete barru handaukago auzoko kilometroa ere bai, eta gonbidatuak zaudet ere bai. Zoin auzotan eginen duzu ezuek? Gu gara Morlantsekoak, justo Morlantsetik ez da pasatzen, baina egiten digu horrelako keinu txiki bat, eta auzo hasierara gerturatzen da. Eta han ere behiz motibatuko? Hombre, han daukagu aste honetan korrika kulturala, azkenean korrikaz aparte, badaukagu hori aste artean daukagu ipuin kontalaria eta mintzodromoa, ostegunean daukagu korrika simulakroa, horrela pixkat korrika txiki bat balditz bezala, baina helduentzako. Auzoko taldeekin eta gero daukagu tailer bat apaingarriak eta egiteko, eta ostiralean apaingarri horiek jarriko ditugu kilometroan zehar, eta txokolate bero batekin korrikaren zain, egongo gara. Euskaraz bizi zirezte egun guzian, posible da hori Donostian? Bueno, bai, toki batzutan gehiago, ez dut hori. Toki batzutan bestetan baino gehiago, baina, saiatzen gara bintzat. Biba, mil esker handi bat, parte harturik gure mankizunean, arnasa ongi hartu, afaria egin, izan untxa? Ongi izan? Bai, zuk ere. Ez duzu lehtu izan untxa. Beraz, zuk erraiten duzu ongi izan? Bai. Ara, eta musu bat sustraiko linari, gure partez? Bai, esango dut. Eta bertsu bat bota dezan, korrikaren alde? Bale. Erranen diozu? Bai. Ongi, entzun dut bere biloba zirela, hori da? Goraintziak gure partez. Mil esker handi bat, eta guk utziko dugu lerga gaurkoan hemen. Bihar atxemanen zituztegu, beste emanaldi bat entzat, korrika nun kanaldudean. Bihar izanen gira uarten. Bihar arte?